Kaixo, gu Amainako 6. mailako ikasleak gara, eta azeriak, oiloak eta sugeak azalduko dizuegu. 3 talde egingo dira, azeriak, oiloak eta sugeak. Eta denon artean jolas eremu bat mugatuko da, eskubaloiko zelaia. Eremu horretan talde bakoitzak etxean non duen erabakiko du. Taldekien ezberdintzeko paretako zapiak erabili daitezke. Azeria, naranja, oiloa, horia eta sugea arroza. Eremu hori errespetatuz, talde bakoitzak beste talde bateko jokalariak harrapatu beharko du. Azeriek oiloak harrapatu behar dituzte. Eta azerio etxera eraman. Bertan, atxilotuta geratuko dira. Oiloek, sugeek harrapatu behar dituzte. Eta oiloen etxera eraman. Sugeek, azeriek harrapatu behar dituzte. Eta beraien etxera eraman. Atxilatuta daudenak askatzeko atxilatuta dauden tokira eraman beharko dute. Bien artean, adibidez, gu suge batzuk oiloen etxean atxilatuta badaude libre dagoen lekuan oiloen etxera sartu beharko du oiloen harrapatu baino lehen. Animali bakoitza etxean sartuz gero, besteek ezin dute harrapatu. Jolasa talde bakarra geratzen denean bukatzen da.